Ay, coleguilla. Uy, mi cosita. Hola zuek, egunon, ongi etorri beste bideo batera. Bueno, gaur nago superpozik, nire eguna dalako. Bueno, neria eta nire tiana egun berian jaio ginen. Eta nago superpozik, pila bat gustatzen nire egun ospatzia. Eta hori, superpozik nago. Así que, bueno, gaurko egunean nirekin etorriko esate. Eta ikusiko zue zeitzen duten. Oentxe, preparatzen ez porque kolaborazio bat grabau biot. Eta, bitartian, gozatu eta prestatzen egin bitartian jarri biot maskaria bat, porque karnavalak izan dira eta, claro, pues, egarri izan da horpegi izan. Eta dauket bastante ziku eta bastante gaizkia zala. Orduan, ipini biot maskaria hau, de huevo, porque da glowing, o sea, egoteko bien brillante. Bueno, como neko argixa da una mierda, baina es que es lo que hay. Madre mía, bea circo. Importantiena da, pijama honetan dauzka, bueno, untxiba da, eta belarrexa dauzka. Orduan, da un horror aurpegixa garbitzeko eta betitzen dut lan, belarrexekin lazo bat. Es que, en fin. Bueno. Ez dauka arrautzen zaina, eskerra, porque bestela esan bineban que esto se lo iba a poner Peter, porque ditu zelako liquidazo, este ikusiko. A ver, let's open. Bueno, bitartian kontauko etzuet, nire dut jun, oin kolaborazioak grauta gero nire dut jun klarelera, porque badakitagola esenseko makillajiaz eruz daukat bertan. Eta atzo TikToken ikusi neban, jo, ez zaila da nauza baltzia. Katxar bat, ojerien dako. Eta, claro, mi persona, pues, gusten dut bezala. Bueno, justo gaur, sin más. Baina, frecuento a tener ojeras. Eta, claro, makillatzen nahi zenian baba irabiltzen dut antiojeras, baina eski egunerokotasunean ez. Orduan, pues, algo es plan jutia egunero hor bizitzako ojerekin. Sin más, eski karnavaletan alinitzen nerten hola. Que ikusi nitxo batzuk. Iban, bien de cómodas, a ver, cube supereroso, Baina, crocsek inzosten zauri bat. Bueno, crocsak eta kaltzetinek. Así que, tampoco tan guay. Ay, ya está. Hola. Bueno, grabado ya kolaborazioa con todas las movidas, dana. Eta bain aldatu meneiz erropas, aki gomen pixkat, eta erosi bet gauza batzuk, eta gero, lagunekin kalera. Bueno, lehenengo nire amakin noia opari bat erostera, así que, hortara bai, lagunduko ez da zue. Hola zuek, bueno, mikro aldatu dut, porque kalera noia ja, hau da, induten make-upa, sencillito, jantzi dut jertze hau berrixa dala, barrutik daukat top bat de Adidas, praka kargo, eta pagoi eskalera. Soriona, beti. Gorrotu dut, bete horrekoekin grabatzia, porque ja gustatzen. Baina eske lentillek itxezuztan krestomeina batek eta kendu bindot. Así que, bueno, erakutziko zuet, nire oin arteko parixak. Honena, bueno, txoizukaldian. Bueno, hau, muy importante, una cesta de frutas, porque aguacatiak, amazbena, aguacatiak betik egatzen egin ez darela, eta aguacatiak. Gero, hau txikitatik que me encanta, pan de ajo, eta postrerako boiuak. Erosi ditut kandelak eta glowak, eta behitu que guai. Honek dira, hola? Es que, pentsau gaz una fantasia. Bueno, ya portan eso. Gero, zorionak, porque, nintzun glowak erosi baina, claro, bi, lau, bost eta bost, porque nire tianak be bai, orduan, pues he dicho, no hay tanto presupuesto. Eta erosi ditut, 24 kandelak, baina eski ikusiz dira kolore igualak, un fallo, baina ez igual, porque ya noia de dorau. Gero, honek eta nire tianak, bost eta bost, honek bai diela kolore igualekuak, eta
behitu hau, ki guai. Osea, kandelak dia, Pentsatzu jat, una fantasia. Es que, superposik. A ver, nire lehen guzinak, ze tarta erostea gain, porque normalien erosten dugu San Marcos, baina niri jago gustatzen da, esan inotan San Marcos sartu que no me gusta. Así que, a ver, sartu da ben. Hola zuek, bueno, hau da nire tia gaur bai bere eguna. Prestatu dugu hemen ja maixa eta dekorauta, super ondo. Por nosotros, André, un buen día y por muchos años. Ya, qué cursi. No hay opción. Bigarren etxean. Hola, zuek, ze moduz, bueno, ikusten duzu esela daukaten begisa. Lehen esan dut mini etxezu ez dala, on ja konfirmamos, konfirmamos kuadriabuak esan dozte konjuntibitiza daukatela, muy probablemente, nire lehen guzina dago begisakin jodiuta, eta beste lehen guzinean gelako batzuk bai. Así que fijo, bihar jungo naiz farmaziara, porque nago egun guztian engarrez, emata nagoela super emozionauta baina da. Begisak negarritzen doztala. Así que bueno, azkar-azkarrerako etziko zuet zer regalo dozten, porque la situación no está como para celebrar. Nire tiak eta lehen guzinak, bueno, eren etxian, hau, osea, a ver, bueno, hau daukat, hola, zein jauterixak, pues, jauterixak, sin más. Bihotzu hau, Pandorako gabonetan erregalo zuten pultzera hau, eta pues, oin beste olako bat. Gero, a ver, nire tiak soineko hau, probau gotela bihar, nik ustot handi hau gatela, osa da, hola, animal print. Eta gero, bueno, lehen erakutzi gotzueten gauzez gain, a ver, kuadernuak eta holan, ze beti bihar zaten ditut. Taza bat. Jartzen da bela, que cada día te pille dándolo todo. Nire kuadrian ha tenido doble sentido, baina bueno. Eta lehen duen boiak. Honek dauka historiak grazioso bat, ze txikitan beti eskatzen eban, zehose txikixo eta bonboiak, baina beti lehen. Eta orduan, pues, la grazia. Así que bueno, oin ja afaldu ingot. Beta horrekoak jantzikot berriz, a ver, movida pasatu jaten, porque da bastante horroroso, baina jo esegat pasau. Así que, ez dakit, oin arte eukido zuenak, orzueluak, zela pasatu zuen, baina nahi bentsat nago hiltzen. Eta gainera lentilekin, pues asko sokerrau. Así que bueno, bihargo dizian jungo naiz hori optikara, esango jetzi pasatu jaten. Aber dagoen zehose lentilekin eman alizateko, porque es que kalibertetik eta horrekoekin no me gusta nada. Hola zuek, bueno, editatzen joen bitixu bat konturatu naiz, aztu gatela erakustia belarritxako honek, bebai erregalo zuztala nire amak, daukalo bela zuge bat, eta koiarra hau a konjunto, oza, dia tipo iru, eta honek dauka zugea, horregaitxik, honek bebai. Eta begikua ez dala ortuelo bat, dala zauri bat parpaduan. Eta eman biotela tantanak eta, ostiralerako pasatzen jaten.